bi disciplina oso ezberdinetakoa gara, Ainhoa eta ni, bera berez kazetaria, eta orain tesia arte derretan egiten ari da, eta ni zientziatik heldu naiz. Ez? Nolabait, bi bide horiek diskursoak eraikitzeko bi bide ezberdin dira, baina gure ustez badute nun gurutzatzen diren, ez? Orduan, bide gurutze horietan, bakatu geran bide gurutze horietan, sortzen da arteknozientzia, ez? Egiten ari gara omenaldi txiki bat erakusketa honekin, bai Oteizaren lanari eta baita Virginia Woolfen lanari, ez? Hauek harriak aukeratuta daude urtetan zehar, leku ezberdinetakoa dira, gehien bat kantauri itsasokoak, baina aukeratuta daude. Eraman genituen sorgin etxera eta gainera koinziditu zuen eta oso polita izan zen nola bulebarrean egin zuten desobedientzia zibila herria harresiaren kontua. Domeka horretan, polizia sartu baino lehen, gu egiten ari ginen ekintza rito sorgindu hau sorgin etxen. Zergatik, ba, krobletza delako eta Oteizaren ustez ere krobletza delako komunitatea babesteko tokia. Eta hori uztartu dugu ere Woolfen lanarekin, hau da herri urratua izena duena, hor hau, dakizuen eze Woolf bere buruarekin beste egin zuen, harriak poltsikotan sartuta eta errekan hil egin zen. Bere obra utzi zigun eta positiboki ikusi nahi dugu bere agurra ere. Gudarekin ze komando anonimoak, hain zuzen. Eta, ia esan, hasi ginen arte arloan eta ekintzak egiten, baina guztiz politikoak ziren ekintzak. Alde batetik emakumeon lana, ez bakarrik artean baizik eta aktivismoan aldarrikatzeko, gure bizibilitatea. Eta horregatik fabrikatu genituen kaputxa hauek, oso kaseroa dizena, lagun batek eginak, gantzio larrosarekin. Eta bueno, eta pentsatu dugu ja momentua iritsi dela, ba zuetena denez, guztiontzako momentua iritsi dela enmarkatzeko gure ekintza hori, ez? Eta horregatik tituloa da, obra horren tituloa da zergatik amaitu dugun museo baten enmarkatuak.